Kaixo, salduko dizuet euskara itzultzaile berria edo berri bat, bale? Itzuli izena du eta aurki dezakezue hemen, elbide honetan. Euskadi.eus itzuli. Hemen dago eta hemen jartzen zehazten baduzue gaztelera euskara edo beste hizkuntzak, euskara gaztelera, testu hemen jarri eta itzuli dezakezue. Baina badauka erraminta interesgarri bat, tresna barra. Zer esan nahi du? Hemen, tresna barran, adibidez orain Chromen gaude, tresna barran hemen jar dezakezuela luzapen edo estensio bezala. Bai Firefoxeko eta bai Chromerako. Guk institutoan jarrita daukagu, administraria jarri du, eta hemen aurkituko duzue nonbait, agian etzaizu agertzen begibistan, baino klik egin ezkero estensiotan, hemen daukazue. Nik adibidez finkatu gabe daukat, txintxeta jarriko diot, eta finkatuko dut. Bale, hemen agertu zait, eta hau agertzen zait. Atal ezberdina dauzka. 3 atal haue bakarri dauzka aktibo, hau oraindik ez. Itzuli. Hemen aukera ezberdina dauzkazue, beraz, hemen nik gazteleraz testu bat jarriko banu, itzuli egingo nuke. Zuzenean, hemen euskaraz aterako litzak. Hiztegia ere badauka. Adibidez, errauts hitza. Euskaraz jartzen badut, aterako zait, esan nahia. Usten duzue, gazteleraz, edo inglesez, hiztegia ere bada. Eta baita ere, Wikipediarekin lotura dauka, eta Wikipediako sarrera jartzen digu. Azalpen zabalagoa izateko. Baina ni navegatzen ari naizela, posible dugu, adibidez, pentsatu hemen nagoela gaztelerazko horri batean, nik testu bat euskarara parrafo hau edo hau nahi badut gehienez 4.000 hitz aukeratu nezazke, aukeratzen badut itzuli nahi dudan testua, eskubikoarekin ematen diot, eta instalatuta daukadanean estensioa edo luzapen hori, hemen agertuko zait, eskubiko botaiari emanda, itzuli. Eta hemen itzuliko dit, gazteleraz dago, orduan jarri behar dut lehenengo, ondo. Gazteleratik euskarara itzuli nahi dudala, eta orain itzuli dit euskarara. Nahiko ondo itzultzen du. Beti ere errepasotxo bat eman beharra dago, bada ezpada, baina ez dago konparaziorik Google traduktorearekin eta beste itzultzaile batzurekin. Askoz, hobeto itzultzen du. Hemen daukazue aukera hau. Baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.